Guraldi hona egiten du gaur. Bai, zubiak ikusi dituzu. Lan zubitaz hitz egingo dugu. Bai, bakarrik zubitaz. Zubi horiek historia handia dute. Arrazoi guztia, ez dira zubiak bakarrik, Irungo zubiak dira. Konta ezaguzu zubien historioa. Benetan zubitaz hitz egingo dugu. Bueno, beste gauzarik ez badago. Santiagoko zubia izan zen inguru horretako mugikortasuna eraldatu zuen nazioarteko lehen zubi handia. 19. mendearen amaieran eraikia. Azpiegitura ibilgailuen eta oinezkoen zirkulaziorako erabili zen. Garai bateko txalopa pasabidea ordeztu zuen, eta Frantziako kostalde Atlantikotik zetozen Santiago bideko erromesentzako sarrera ate nagusietako bat bihurtu zen. Espainiako Gerra Zibilean zubia pasagune estrategiko bihurtu zen. Militarrek kontrolatua eta Hendaiarantz ihes egin nahi zuten errefuxiatu ugarik erabilia. Hurrengo mugarria nazioarteko trenbide zubiaren erainkutza izan zen. 1913an inguratu zen. Bere diseinua erronka tekniko bat izan zen. Izan ere, egurrezko piloteen gainean zimendu behar izan zen ibaiaren loitxura egiteko. Obra hori aurrepauso bat izan zen komunikazioetan. Parisekin eta Europa gainerako lurraldeekin zuzenean konektatzeko aukera eman baitzuen. Avenida Zubia 20. mendearen hasieran eraiki zen, Irungo erdialdea eta Hendaia zuzenaren lotzen dituen oinezkoentzako zubi gisa. Espainiako Gerra Zibilean erbestaren ikur bihurtu zen, milaka republikanok eta familiek gurutzatu baitzuten Frantziarantz ihes egiteko. Geroago, Bigarren Mundu Gerran nazien okupaziotik ihes egiteko ere erabili zuten modu klandestinoan. Azken aldian, zubiak une polemikoak bizi izan ditu. 2021an Frantziak itxi egin zuen segurtasun arrazoiengatik, eta horren ondo eza sortu zuen bizilagunen artean. Azkenik, 2023an berriro ireki zen, herritarren eta udalen presioari esker. Egia esan oso historia garrantzitsua dute Irunen. Bai, Adriana, oso importanteak dira. Aldi guztio kontatu zer diren beste bi historiak. Behobia eta Frantziarteko lotura egiten du. 1930an inauguratu egin zen, eta 1945an berrikuntza egin zen. Zubi honek ibaiaren gainean pasabide bat du, oinezkoentzat eta ibilgailuentzat. Santiagoko zubia bezalakoa da, estruktura metalikoa du eta paisaia ederra eskaintzen du. Behobia zubia historikoki muga eta aduana garrantziagatik ezaguna. Bidasoa ibaiaren zeharkaldi puntu nagusia izan zen, Irun eta Frantziarteko ibilbidean. Bere historian zehar, Behobia mendatea gatazka militarren gune izan da. Hala nola 1813ko independentzia gerran, eta aduana gotorleku garrantzitsu bat hartu du. Konbentzio gerran ondoren lehen Behobia zubia eraiki zen. Oinezkoentzako egurrezko zubi bat suntsitu. Donostia Irun Hendaia 1912 trenbidea topo izan ere 21,4 kilometro egin ditu lurrazpian. Hasieratik trakzio elektrikoa izan du. Manuel Martiri 1880 eraikitzeko baimenik zetorren. Azkenean, baina, San Sebastian Railway Company to the French Border zaren eskuetan geratu zen. 1926 urtean, Sociedad Exploradora de Ferrocarriles y Tranvías delakoaren eskuetan geratu zen. Hernaniko burdinbidearen geltokiarekin bat egin zuen Peñafloridako geltokian. Gustatu zitzaizkizue zubiak gu baino. Bai, zubiak oso interesgarriak dira benetan. Oso berandu egin da, ni joan behar naiz. Oso ondo pasa dut. Agur.